ongi etorri gure kartel esposizioa. Narrazo egin dugu eta espero dugu gustatzea, mila esker. 60. urtean denez, kartela marraztea erabaki dugu. Pentsatu dugu kolore bisi hauekin. Polita eta oso polita geratuko dela. 1992 urtetik eramatzate filmak nabatzen eta horrek meritu asko da. Hau gure kartela. Gu hemen eta unera, eta gure txegaldiko kartelak kolore desberdinez egina da. Hainei arkatz eta rotulagailuzko koloreekin egin da. Paper maxe ere du eta plastiko. Baina zeneko momentuan ikusten duzuan izkendu egin bideo. Gu Arrat eta Noelia gara, eta gure kartela du. 60. urtea denez, guk paper matxarekin adierazi dugu. Kontxa egin dugu batzetik, irabazleei urrezko maskorra ematen zinera. Eta kurtsalean ospatzen da urte. Pintzelezko marro bat erabili ditugu, itxasoa, hondartza, irla, eguzkia eta paper matxea margotzeko. Hau da gure kartela. Donostiako Zinemaldiak 60 urte ospatzen dituenez, erabaki dugu kartela egitea. Gure kartela koloretako tenperaz egina dago. Zinemaldiko lehen pelikula 1953 urtean izan zen. Hau da gure kartela. Hasieran ez zenekien zer margatu, baina azkenean pelikula bateko pertsonai bat egitea pentsatu genuen. Pelikulako pertsonaia hartu genuen kartela egiteko. Donostiako Zinemaldiak 60 urte betetzen dituela